Gizona izatea egokitu zait, eta horrek ez nau emakume bat baino bea egiten. Egiten dudanak definituko nau, nire portaeak erakutsiko du nor naizen. Errespetua da giltza, bestearen izaera eta askatasuna errespetatzea. Gizona izatea egokitu zait, inork ez du ondokoak baino gehiago balio. Gizon izatea egokitu zait, baina modu askotan bizi daiteke. Ez dago modu egoki bakarra gizon izateko. Mota askotakoak gara dena, eta hori polita da. Bakoitza bere erara, askatasunean ongi bizi gaitezke. Gizona izatea egokitu zait, eta ondokaren sentimenduak asola zaizkit. Elkarri lagundu eta elkarrekin gustura egon nahi dut. Berdintasunean, parekotasunean hobeak garelako denok. Gizona izatea egokitu zait, eta horregatik ongi dakit, nire burua aztertu behar dudala noizbehinka. Gizona izatea egokitu zait, kasualitate bat, besterik ez. Eta pertsona naizenez, beste pertsonekin guztiekin berdintasunean bizi nahi dut. Pertsona naizenez, pertsona izateko modu asko daudela badakit. Errespetua da giltza. Bestearen izaera eta askatasuna errespetatzea berdintasunean.